Donostiako 5 pintxo berenak erakutsiko dizkizuet. Donostiar peto batekin etorri nahi duzue tabernaz taberna, gonbidapena luzatzen dizuet. Pintxoak Donostiako gastrokulturaren funtsak dira. Donostiako 11 auzotan aurki ditzakegu, baina gu Aldezarrean zentratuko gara. Tradizio gehien daukan auzoa baita. Atari gastrotekarekin hasiko gara. Beraien leloa, modernitatearen oinarria, tradizio sendoa dela. Hemengo gila ikaragarria da, baina guk orain honetan bakaio pintxo aukeratu dugu. Gazia eta izugarria. Urrengo taberna, abuztuaren 31 kalean kokatuta dagoen Labina taberna da. Beti da harrera goxoa santik egiten diguna. Bertara turista askok jotzen dute gazta tarta probatzera. Edota lehiaketa bat irabazi zuen gaztaz bederiko kukurutxo antxoarekin, baina guk klasiko bat aukeratu dugu. Gurea, arrauntza, otarrenxka, maionesa eta ordaiasteko pixka batekin izango da. Eta honen ondoren, Bernardo tabernara goaz, asko gustatzen zait, ikaragarri gustatzen zait taberna hau. Bertan, otarrenxka burruntzia daukagu. Aizuet, oso ona dago. Eta gainera, eskaintza paregabea daukate 4 eurotan, otarrenxka burruntzia eta jabakopa bat har daiteke. Ondorengo taberna Etxeberria taberna da. Nik esango nuke Aldezarreko taberna kuriosoena dela, bere jabea bezalakoxea. Hemen izokina probatuko dugu. Eta nola ez, hemengo berezitasuna garagardoa da. Edozein aukera dezakegu dauzkaten garagardo guztien artean. Eta azken taberna Txepetxa izango da. Taberna hontako bereizitasuna hein handi batean antxoa da. Antxoa zentolioarekin, antxoa jardinera erara, antxoa olibekin, nasketa liluragarriak benetan. Hemengo arrakasta zaporen fusioa da. Aparteko pintxoa lortzeko baldintza nagusiena kalitatezko osagaiak edukitzea da. Baita hauek nola fusionatu ere. Pintxoak artea dira, sormenetik baitatoz. Eta pintxoak eskerronekoak dira, beti izango duguta, gustoko dugun baten bat.